Kaixo berriro. Aurreko atalean ikusi ditugun ariketetatik batzuk hartu eta ikuskizun bat prestatzeko asmoz moldatu egin ditugu. Ikuskizuna Iruñeako Fermin Deunaren jaia da. Bost ataltxotan banatu dugu. Lehenengoan esnatzea eta ohetik jaikitzea antzeztu dugu. Bigarrenean lagunekin elkartzea. Hirugarrenean afaria. Laugarrenean entzierroa eta bosgarrenean despedida eta oheratzea. Hori guztia egiteko, soil-soilik bi gauza egin behar izan ditugu. Alde batetik, eskenatoki xume bat, apurtxo bat apaintzea, eta bestetik, musika egoki bat aukeratzea. Beraz, badakizue. Egin dituzuen ariketetatik batzuk aukeratu, moldatu eta aurrera. Anima zaitezte, oso ongi pasatuko duzue eta. Ondoren, gure ikuskizuna erakutsi nahi dizuegu. Ea gustatzen zaizuen. Aio. Thank you.
Thank you.